Kaixo denoi, nik ez eta aurkezpenik prestatu, hitzez adieraziko izuet nola izan da nire biblidea. Amaia naiz, 27 urte dauzkat, eta Marijok esan duen bezala aurretan eraben psikologian espezializatutako osasun psikologoa naiz. Eta gaur egun hemen itet Donostin lana, zentro baten, aurretan erabekin eta baita heldukin. Bai? Orduan, kontatuko dizuet pixkat nola izan da nire bilbidea honeaino, ez? Nik zorionez argi neukan, psikologia ikasi nahi nula. Orduan, DBH bukatu nunen batxierren sartu nintzen, batxier zientifikoa inun, zen nahi zientziak beti gustatu izan zezkit gehiago beste adarrak baino, bai? Hau pixkat arraro bazan, ze guain arte psikologia gehiago zeon erlazionatuta letren arlokin, baina nik zientzian arlotikan inun, eta gaur egun zientzian arlotikan sartzea. Orduan, batxierra bukatu nun eta psikologiako karreran sartu nintzen. Hemen ikasi nun psikologiako karrera, Donostin EH1, eta karrerako 3. urtean, karrera guztietan bezala, suertatu zitzegun aukera kanpoa juteko. Ni ez nahi inoiz izan oso abentura zalea, orduan banekin kanpoa urrutian itzala jungo, baina baina nun pixkat esperimentatu zertzen etxetikan kanpo bateoi, orduan Bartzelona junitzen eta urtebete zenitzen ikasten Bartzelonako Unibertsitate Autonomon. Handikan bultatu nitzanen, 4. urtean hemen psikologia egiten nintzela, eokin nun aukera lan mundun, pixkat psikologiako lan mundun lehenengo aldiz sartzeko, beka baten bidez, ikasik herrizen aztun beka baten bidez, eokin nun aukera proiektu zientifiko baten parte hartzeko. Proiektu zientifiko hau zen, labor esplikatuta, haizean aztertzen Espaini mailan ingurumenak nola eragitezun aurren garapenen, bai? Orduan nik inun hemen pixkat lana, hemengo laginakin, landa lana edo trabajo de campo ditzen zaiona, bai? Datuak jaso, datuak aztertu, eta pixkat hor ezagutzeko aukera okinun, bai? Esperientzia oso positiboa izan zen, zen nintzen psikologokin bakarrik egon, beste espezialidadetako pertsonakin nintzen, erizainakin, ingurumena ikasi zuten pertsonakin, orduan, horrekin nun lehenengo esperientzia, bai? Bukatu nun karrera, eta karrera bukatu nun esan nuen, eta guain ze, ez? Ze karrera indet eta guain zein behat. Eta, horre bai nahiko argin neukan, nik nahi nulan lan hain psikologian, baina psikologian terapeuta, paziente, rol hortan, bai? Orduan, horre iristeko bietako bat zen, master bat itea, osasun psikologia orokorra edo general sanitario deitzeien masterra, da urte eta ardiko master bat, habilitazioa da, eta, hortxe sartu nintzen, hemen irune baita, EH1, eta, hoi ikasten nahi nintzela, eukin nun aukera, azteko lan aiten punto de encuentro familiar izan naun, zerbitzu baten, bai, nun lan aitean, dibortzio egoera gatazkatzuk dauzkaten familiakin, bai, dago genero indarkeria, osasun mentala, drogumen bekotasunak, orduan, horrekin nun aukera psikologian alderdi sozialago bat ezagutzeko, ez? Enitzen psikologo bezala lan nahitu, ez zitzai bezala ditu nintzen, baina, apiskat ezagutu nun mundu hori, ez? Bukatu nun masterra, eta, izan zen pixkat pandemiako garaioi, orduan, nik neukan behar bat eta nahi bat ikasten jarraitzeko. Nahiko argi neukan baita horretan erabekin lan nahi nula, orduan inun 2. master bat, bai, hau ja online inun, 2 urtetako masterra, eta zan horretan eraben interventzion espezializatzeko masterra. Orduan, hau iten nahi nitzela, lan ez aldatzeko aukerakin nuen, eta hasi nitzen oan lan aiteten zentrontan lan aiten. Saltoa izan zen netzat nahiko beldurgarria, ze, ja ikuste zehazun nahizun rol hortan, terapeuta, paziente, bakarrik, orduan pixkat, banentzat beldurgarria izan zen, baina, nik uste pasadarreko salto bat dela, eta hor lanen aintzen are baita, eukin aukera ikastola baten pixkat lanen noteko, zuen adineko jendakin, orientatzaile figura hortan, eta horrez autu nun pixkat psikologian hezkuntzan arloa. Bai, orduan ikuste zuen bezala arlo desberdinak ikutzen jo naiz, nire bidea beti enfokatu izan duten klinika edo psikologo terapeuta izatea. Eta gaur egun hor nao, lanen esan dizuet, nire formakuntza ez da bukatu, ikasten jarraitet, gestalt terapia izan naun terapia baten espezializatzen nahi naiz. Eta hoxe, nik esan nahi zuten gauza garrantzitsunetarikoa da,
bidea aurkitzea, ez da erresa ez, batzutan ez dugu jakiten noa joan, baina probatu gauzak, ikutu zuek nahi zuen profesio hortan dauden arlo desberdinak, eta behin ikuste zuenen da ikutze zuenen, gero erabakiko zuen hemendikan bai, hemendikan ez, baina irikita egoteko gauza desberdinak probatza. Eta listo, gero beste dudan bat balin baukazu edo, posterra hor daukat eta baitzengo deula saiago. Listo.